bikaina izango da realizadore berrien sailean, oreina, Koldo Armando zena. Gero Plakiz Beltza, Fermin Guguzaren Plakiz Beltza nora bosua jarri nun, izango geha, estrenuan. Xebero personajea egiten dut, protagonistaren laguna. Eta gero, bueno, errementari ere pasako da, hori igazkoa da, baina horre ere gero marko dugu, apazkanean, gustora gaina, eraz hiru gauza egiten. Bai, bueno, ez dakit, pixka tastoratuta nago, egitzen zait, ez dakit horrek ez zartu egiten nagoen, edo hori bat da, edo hori bat bada noski, pixka tola, pozik, pixka botxatuta, ez dakit merezi dudan, bakizu, betiko zalantza horiek, baina, bueno, pozik eta esker honez.